Oraindik bakarren batek badu ere, begira, iratik ze itxura ona da. Aitak egin beharra bete du, ointarren babesteko. Aita! Nik gabe, noizbait, zainduko duk Ibarra. Hitz eman egidak. Uteko, ular sendoa beharko du Ibar jaun izaiteko. Neko gazte ezin dateke Ibar jaun izan. Neure burua aurkezten dut xumeki, Ibar jaun kristiau garbia izaiteko. Nor da? Luxa, haren gatik zenbaiteko oraino dituzte sinestu, bele paganoak. Bada itzulo sakon bat oianaren bihotzean, hor dukezu erantzuna. Lagun eginen dizun ere hilo basoak, iratik. Norbaitek asken atxeman. Ez dut ipuinetan sinesten. Ahantzien izena eta ezen oiz berez aipa. 11 bat bider ikusiko zenuen zuk seguraski, baina ikusten duzun aldiro zer etortzen zaizu burura, Paul? Harritzen hau. Harritzen hau nola ote egin dugun hau. Bai, ze bide zaila izan da, ez? Kontutan eta jakinda gainera presioa ez egitea ez genukela nahi, baina mugarria ere badela Euskal Zineman pelikula hau, ez? Orain arte aurrekontu aldetik eta bintzat egitura aldetik eta inoiz egin den pelikularik handiena badelako, ez? Euskaraz egindakoen artean. Bueno, alde batetik bai, ohore bat, holako gauzak entzutea oso polita da. Baina azkenean, peli bat egitu duzunean, barrutik ateratzen zaizun pultsio hori jarraitzen duzu, kasu honetan erraietatik eta bihotzetik, ez? Euskal mitologiari eta euskal kulturari eta euskal herriari diodan maitasun hori, jasotako hori, berriro emateko, ez? Eta hori izan da, ezinezko gesta hau, zehola izan da, eukidugu oso rodaje latze izan da, eta izugarrizko ekipo txarra eukidugu, hau egin alizateko. Eta lortu egin dugu, eta ez dakite... Bai, aurrekontuari begiratuta bintzat, eta egia da zenbaki hutsak direla, eta zenbaki horien atzean zer dagoen, zuk inork baino hobeto dakizula. Baina, aurrekontua izan da, iaia 4 milioi terdikoa, ez da, 4,3 milioi, ordura arte edo haundiena, justu haundia bera izango zen, 3 milioi terdi ingurukoak, hor badago jauzi bat, egia da, batetik, diru hori lortzea ere ez dela erreza izango, eta hor seguraski zure bermea bazen errementarirekin egindako lana, hortxe bazenukalako balorean jartzeko moduan. Baina, horrek esan nahi du, zifrak eta handiak izatearekin, presioak, batenak eta bestearenak eta ere, handiagoak izango zirela. Bai, presioa beti dago, ez? Azkenan, edozein peli da, ez dakite, amildegitik salto egitea, beti, eta burutik ateratzen zaizun zerbait gauzatzea, ez lurreratzea. Eta diru handia da beti pelikula bat egitea, beti da zaila, edozein generoko pelikula bat egitea, beti da zaila, baina kasu honetan ez zegoen aurreko eredurik, ez? Errementariren kasuan ere gertatu zitzaidan, eta 8 urte izan ziren pelikula altxatzeko. Kasu honetan 5 urte izan dira, eta murrizten goaz denbora hori, baina, kontua da, proiektua ondo armatua izan, iruditeri guztia ondo desarrollatua eduki, produktorea konbentzitu izateko. Bai, ze hor borrokaz, eta pelikula honek ere badu borrokatik asko, ez? Badalako edo bat, edo beste. Kasu honetan, esaten ari gara, pelikula handia dela, garestia neurri handikoa, baina era berean pertsonala ere bada, ze zuk zer horrek aitortu duzu, ez? Zuk zure nahiak, zure ametsak, zure maitasunak zein diren hemen adierazten duzu, ez
dakidana da hor, oreka nola zaindu daitekeen, jakinda, diru asko tartean egon da, ekoiztetxek eta arriskua ere izan dezaketela pixkat desitxuratzeko zurea berez den proiektu hori, ez? Non jarri muga, noraino bai, noraino ez, noraino onartu, besteen kapritxoak ala eskatzen dutelako, dirua jartzen duenak ere horretarako eskubidea izango duelako, hor ondo manejatu zara? Bueno, gertatu zaidana da, nola aurretik ez dago erreferenterik, zerbait irmoki defendatzen dudanean, oso zaila egiten zaila horri kontra egitea, tipo hau esaten dute, tipo hau erotuta dago, baina eske behitu zer ekartzen digun, ez? Nola esango diogu hau hola izan behar duela edo beste era batean. Azkenan ez dago holako pelikula egiteko kulturarik hemen, orduan, hor pixkat aurreratuta, pixkat aurretik noa, karrera horretan, eta azkenan lortzen dute burugo horra izan da ere, eta defendatuz, eta dena oso ondo argumentatuz, igertzen zaizulako sinistutaz daudela, ez? Hortzik ikusi ditugun marrazki horiek, zuk zer horrek ere egindakoak dira, ilustratzailea izanik, storyboardak ere zuk egin dituzulako, musika gero aipatuko dugu horre izan duzu parte hartzerik, azken finean prozesu guztian zaude buru belarri sartuta, eta pentsatzen dut proiektu horrekin jendearen ganazoa zenean igertzen zaizula, batetik barruan zer nolakoa, eta bestetik ere erronka bazela, zuk aipatu bezala, orain arte alakorik egin gabe geundelako, ez? Eta euskal mitologiaren gainean alako pelikularik ere ez geneukalako. Hori da, nik hori egiten dut, nola ilustratzailea naizen ere, naiz profesionala, erraminta bezala erabiltzen dut, baina bai egiten dut, gidoia idazten duan enean, desarrollatzen dute, pelikularen bisualki bilakaera guztia, storyboarda, arte kontzeptualak, lokalizatzera joaten naiz ere, lagunekin, leku batzuk jada ezagutzen dituen, beste batzuk ez, eta egiten dut alako liburu bat, tapa gogorrarekin, gauza solido bat, ekoizlei aurkezteko. Eta hala konbentzitzen ditut azkenean. Eta gero zer esaten diezu, begira, Conan, Excalibur, eta hoien gixako bat egin behar du, baina euskeraz. Hori da. Eta horren begiratzen dizute esanez. Gizona hau. Bueno, nik uste alde batetik justifikatuta dagoela guztiz, ez? Nik uste pelikularen edukia euskaraz izan behar zuela, ez? Azkenean jaso ditudan eta ditugun elezar guzti horiek hain daude errotutak euskaran. Euskal mitologia badago naturan errotuta. Eta euskararen bitartez heldu zaizkigu edo mantendu dira deidade pagano horiek, ez? Mari, Basa Jauna, Lamiak, Sugar eta hauek guztiak, baina ere euskara ere defendatu egin du naturak berak, ez? Euskal Herria da hain orografikoki hain dago babestua naturagatik, eta iruditzen zait, beti pentsatu, zirkulo hori izten dela era oso polit batean. Euskaraz egin bertzen nuela garbi zenuen, eta euskara gainera berezian. Errementarin ere Arabako euskerari egin zenion, keinu, eta kasu hontan Nafarroan, Pirinio inguruan ari garen ez ere, bertako euskalkiari hor keinu egin diozu, ezta? Bai, azkenean da pixkat, beste erraminta narratibo bat, ez? Osa, pelikula euskaraz egitea argi geneukan, baina gero erdi aroan murgildu nahi baduzu ikuslegoa, ematen diozu euskarari testura hori, orduan, barneratzen zaitu gehiago mundu horretan. Azkenan, hori euskaldunontzako bat da bakarrik, ze euskaraz ez dakienarentzako, euskara bera irudituko zaio ja zerbait esotiko eta legendarioa, ez? Baina Gorka Lazkano izango dugu, saio honetan datorren astean, justu lan honen gainikoak eta emateko, eta pixka bat alde hortatik nola izan den, eta pozgarria ere bada, ze atzo bertan ere prentsaurrekoan esan zenuten, eta iragarri zenuten, 112 aretotan egongo dela ez da estatuan, eta horietako askotan jatorrizko bertsioan ikusi ahal izango dela. Hori da, bai, azkenean erabaki hori aretoek erabakitzen dute beti. Azkenan nahiek guk aurkezten dizkiegu dauzkagun kopiak eta mesedez eskatzen diegu bertsio originalekoa jartzea, baina haiek dira azken finean erabakitzen dutenak. Eta guretzako pozgarria izan da ikustea, gehiengoan bertsio originalean egongo dela. Doblatua ere egongo da, baina gehiengoa bertsio originalean bai. Aste honetan ere entzuten genion Eneko Sagardoiri elkarrizketa batean, beste komunikabide batean nola arek ere azaltzen zuen. Orain arte askotan azpimarratu berrizaten genuela pelikula bat euskeraz zela, zergatik egiten zen euskeraz, baina zorionez iritsi garela momentu batera nun hori ere etzaigun handeigarria egiten eta halako azalpenik ematen
eman beharrik ez dagoen, ez? Beraz, horre aurrera pausu bat eman dugu, ez? Bai, estatu mailan ja nabaritzen dugu geroz eta gutxiago galdetzen digutela hori, ez? Edo, zoriontzen gaituztela euskaraz egiteagatik. En plan, ze polita, soinua, eske hola izan behar zuen, eta hori geroz eta gehiago entzuten dut kanpoan. Errodajeari heltzen badiogu, ze errodajea ere etzan xamurra izango, jakinda naturari berari ere protagonismo berezia eman nahi izan diozula, iaia protagonista bat gehiago ere bada, eta dena alaxe egin duzue, benetako tokietan, hor kromarik eta alakorik ez dago. Eta baldintzak ere alakoxak izango ziren, ez, Paul? Bai, bueno, argi neukan, azkenan pelikula epiko eta handi bat hemengo baliabidekin egiteko, dena dauka zentzu azkenean. Euskal mitologiako pelikula handi bat egin egozu, 8. mendean, dena da natura, ez? Bale, gazteluak daude eta bar. Baina naturak ere emango dizu produkzio balore hori, epikotasun hori. Eta Euskal Herrian dauzkagun paraje zinobeak, ederrak, hori erretratatu nahi nuen ere, ez? Zer gainera, natura horretan lehen esan duen bezala, mito guzti hauek daude guztiz erlazionatutak, ez? Natura da protagonista historian ere. Eta, bueno, eta naturaren preservazioarekin ere da, zer ikusia dauka pelikularen mamia, ez? Mezuak ere hortik baduela asko. Hori da, erabiltzen dugun esaldia, izena duen guztia bada horrek, ez? Alde batetik bai, preservazio hori, iraunkortasun hori, ipuin eta izaki mitologiko hoien preservazioa, ez, alde batetik, baina gero natura ere, ez? Bai, eta naturak egin dizkizu gauza batzuk zaildu eta besteak erraztu. Esate baterako, kobazulo batean errodatzera bazoaz eta argi artifizialik erabili nahi baduzu, adi egon beharra daukazu, ez da, eguzkian nola dagoen, zein ordutan aterako den, eguraldia nolakoa daukagun. Hori da, bai. Azkenan, leku naturaletara bazoaz, beti da akzesoa eta beti saiagoa da, orduan makinaria guztia gutxiago eraman behar duzu, eta, bueno, nik beti lan egitut Gorka Gomez argazki zuzendariarekin, eta, bueno, bera makinoi bada, eta planifikatu dugu guztia eguzkia mandrearen arabera, pixat oso organikoak izan da naturarekin ere, natura ondo erakusteko eta bar, baina egia da, hori, ekipoa leku horietara llegatzeko, sekulako esfortzua egin behar izan du, baina bestalde batetik ederra izan da esperientzia. Eta lagundu dizu, zelen esan dugu aurrekontua beti nahi izaten duzu ez zuzendariek handiagoan noski, horrek ere bestelako baliabideak eta ere errezten dituelako, baina esate baterako estra gutxi dagoela eta disimulatzeko nola moldatu zinen horre, belainoak eta ere lagungarriak izan ziren, Bai, beti jolasten duzu. Bai, nik uste beti jolasten duzu zuzendari moduan limitazioekin. Nire kasuan ere, 20 urte daramatzat laburmetreak egiten, eta fantastikoa egiten duzunean, beti nahiko inventiba handia izan behar duzu, hau nola egin, ez dakiz der. Eta kasu honetan, adibidez, hori, izaki mitologikoak erakusterako orduan, adibidez, beti naturarekin jolastu, sugerenteago izan, errealismo magikora bideratu, efektismora baino, eta figuranten kontuan adibidez, horregako gudaren sekuentzian, guen euskan, imaginatu, 70 figurante. Baina, hori ehunka eta ehunkako ejertzitua da. Orduan nola egiten dut nik, planteatzen dut adibidez, kamera batalla erdian sartu eta violentzia guztia kameraren gainean erori dadila, eta gero plano sekuentzia faltsu bat egin, non daukasun espazio bat dauzkazula soldadu batzuk egiten koreografia bat, kamerak aurrera egiten du, pasatzen da zerbait gainetik, korta, eta soldaduak aldatu eta jarraitu, ez? Erreziklatu dauzkazun soldaduak irudikatzeko daukazula ez dakizela zenolako gudalostea. Eskerrak hori dena buruan oso garbi duzun, ze ospere alaxe duzu, ez da, errodajetara joaten zarela oso garbi edukita, zer nahi duzun, mugimenduak zein izango diren, eta dana ondo neurtuta dagoela, ez da, improvisaziorako tartea hondirik utzi gabe. Normalean, oberena da aukitza guztiz dena ondo pentsatuta, aurrekontuari begirare beldurrik ez izateko, hasiera batean plan bate izan behar duzu, baina gero egon barzara beti irekita hori organikoa izatera. Edozer gauza gertatu daiteke, beti egon barzara pixkat irekita entzuten begiratzen, gertatzen diren gauzen arabera, pixkat planifikazioa aldatzeko. Hori
beti egin behar da. Eta nik nabaritzen dut ere, pelikula egiten noan enean, esperientziak ematen diala ere, lasaitasun hori jasotzeko etorri behar duen edozer, eta horrekin jolasteko. Hori errodajearena, ibilbideari errepaso bat emango diogu gerora zinearetoetan eta nola izan duen jaialdietan, ze egia da, luz egin zaigula itxaronaldia, atzeratu zenutelako, ez da, estreinaldiaren data, baina nolabait ere hasiera eta etzan hasiera makala izan, Sitgesen eman zenioten, bertako zine jaialdi ospetsu hartan, bi sari irabazen izten dituztelako, batetik publikoarena eta bestetik efektu berezi hoberenei emandakoa, hori ere pelikula batentzat aurkezpen txartel egokia, ez? Sitgesen bi sarirekin abiatzea. Gainera, Sitges bada nazioarte mailan, fantastikoan, eminentzia bat festival moduan, ez? Baude, holako fantastiko festival batzuk oso importantean direnak, eta Sitges importantean erikoa, ez? Eta, klaro, hor daude mundu guztiko pelikula pila efektu askorekin, eta horrekin lehiatzen gara. Orduan, alde batetik, publikoaren saria jasotzea, hori ja niretzako importantena, azkenan importantena publikoa delako, ez? Publikoarentzako delako pelikula, baina gero beste alde batetik, efektuena ere jasotzea, ikustu duzu, teknikoki maila lehiatu daiteke, ez dakit, estatu batuetako edo Koreako, direla bi industria oso indartsu kontrako lehian, badaukagula pisua ere. Ahalduntzarik eta bat ere badela, ez? Askotan pentsatzen dugu hori kanpotarrek bakarrik egin dezaketela eta pelikulak erakusten duela hemen ere, Euskal Herrian ere, guk gerorrek ere egin dezakegula alakorik, ez? Eta etxera etorrita gainera, Donostiako beldurraren zinemaldian ere, han ere publikoaren sari irabazi. Beraz, nolabait ere baieztatzera etorri zen Sitgesen ikusitakoa, ez? Hori da. Eta ez da makala, Donostiko beldurrezko asteko publikoa, ez da makala. Ni naiz publiko horren parte, eta badakite nahiko zorrotza eta arriskutsua dela, baina horrek sekulako proiektua izan zen, eta etxan, hori Euskal Herrian estrenatzea goza bat izan zen. Durangon ere, ahotsenean ere egin zenuten, ez da, alako pase bat, eta bertan ere ikusten zen, jakin mina bezain beste euforia ere bazela, ez? Ere lehen ahalduntze hortazari ginela, nik uste dut somatzen dela, bai sektorean, bai kultura munduan, nolabait horren zati zuzena izan gabe ere, ekipoko kide izan gabe ere, poz hori eta ere partekatzen dela, ez? Nik uste, pelikula bada, beti esaten dute, dela maitasun pelikula bat, genero fantastikoari maitasuna, munstroei maitasuna, baina baita euskal mitologia eta euskal herriari maitasuna, ez? Eta nik uste hori pixkat kontagiatu egiten dela, eta partekatu egiten dela, Durangoko azokako kontekstu horretan dauden euskaltzale guztiekin, nik uste hori nabaritzen dela filin hori. Gero etorri ziren Goya sariak. Eta Goyetara ere kontentu gindoa zen, ordura arteko bidea ikusita, 5 izendapen ere bazeuden, eta, batenak ere pozgarriak zirenak, baina Sevillatik eskutxik etorri, Paul. Ez dakit horrek zuen moralean ere izan ote zuen eraginik, edo jakinda joko arauak zeintzuk diren, hori ere gertazitekela. Ara, 5 izendapen eukitza guretzako ja sorpresa izan zen. Sevilla pelikula estrenatu gabe, sartu egin ginen justo pelikula urte hasieran estrenatuko zelako, eta baude beste pelikula batzuko laitu dutela. Eta akademikoak pelikula ikusi dezakete, baina azkenan promori gabe eta zaila da. 5 izendapen eukitza guretzako izan zen sekulako sorpresa. Eta gainera, sarata egiteko, gero estreinaldiari begira, ondo etorriko zaigu. Baina, ni igual sinisten nuen, igual gutxienez efektu bereziak eta jantzitegia igual eramango zituela, baina azken finean, gero ikusi genuen ez, normala ere, azkenan joko hau horrela da, eta ez da ezer gertatzen. Ez da, gaina ikusten da, gitzarek ez onartu zenutela, Paul, ze orduko hitzak ere baditugu. Pozik ekipoarekin hemen, gozatzen, pelikula promozionatzen, eta hori importantena. Gero, jendeak pelikula ikustera joatea. Hemen egoterekin oso ondo. Eskaparate bikaina dau. Tristurarik ez. Hombre, momentuan pizkate... Ni nago orain ja pentsatzen estreinuan, nago pentsatzen Euskal Herriko ikus eta entzulegoan, eta hau azkenean da industriari ematen dizkion sari batzuk. Ez dakit. Orduan nik ez diotu buelta gehiagirik ematen.
Maite Arroita Jauregi eta Arantzazu Kallejak haiek egin dute soinu banda, baina hori ere zure ideiatik abiatuta. Zezuk emantzen hasierako melodia bat, esan dugu, musika talde ere baduzula, ilustratzen ez ezik musikan ere eritzen zarela, eta horrekin ere arro, ez? Benetan ematen diolako guzti honi behar duen olako zelofan papera, ez? Opari hori borobiltzeko. Bai, bueno, ez da musika guztia baizik eta banda sonoran dagoen abesti bat, pelikularen hasieran eta amaieran dagoen abesti bat. Eta, bueno, nik idatzi nuen letra, koplaren estrukturarekin, bertso bat, rimarekin, nik institutuan ere bertsolaritza ikasi nuen, eta, bueno, baduzkate nire pinituak egin ditut, eta, bueno, taldea ere. Eta pixkat da, hasierako zati horretan, euskal mitologiako panteoi horren genesiari buruz pixkat hitz egitea, Amalurra, bere bi alabak eguzkite jargi, bere seme Maitale Sugar, ez da, mundu hori, eta gero amaieran, izteko, izena duen guztiaren transmisioaren ondorio hori, nola, mantendu behar ditugun izen horiek jarraitzeko existitzen, ez? Bai, ze orain arte tramaren gainean eta aktoren gainean ez dugu ezer esan, orain aztertuko ditugu banan-bana pelikularen protagonistak, ze azken finean alaxe abiatzen da, ezta? Eneko Aritzak bere buruari jarri dio erronka bat, berriz ere bere aitaren eta lurrak berreskuratu nahi dituelako, eta horretarako Karlo Magnoren altxorra eta non gordeta dagoen esaten diote Irati izeneko neska gazte pertsonairen batek, alako batek emango dizkiola azalpenak eta haren bila abiatzen da, ez? Eta hor ikusten dugu, zurekin lanean berriro ere Eneko Sagardoi. Errementarin ere batera aritu zineten, eta bera kontentu ikusi dugu, besteak beste, muskuloa eta irabazizuelako, baina erronka zaila ere jarri omen zenion, zaldi gainean eta behar bezala ikasita egin behar izan dituela, ez da Enekok? Bai, bueno, Eneko horrena argi neukan, ja errementariren promozioan komentatu nion proiektu honekin atziko nintzela, eta kontua da gero, bera, modifikatu egin behar izan duela bere gorputza, katxas jarri, espatarekin ikasi, zaldian eta bar, eta, bueno, sekulako lana egin du. Eta kontentu geratu da bera, atzoko prentsaurrekoan ere, alaxea zaldu zalako. Izan da oso divertigarria pelikula hau egitea, ez? Eta sentitzea denbora guztian zerbait historikoa egiten ari garela gure zinemarentzat, ere bai. Eta daramadana pelikula honetatik niretza da postasun, maitasun eta emozio handia, ez? Paulekin berriro beste pelikula bat eta olako talde batekin egiteaz. Hortxe Enekoren hitzak, beraz, errepikatu duenerako lehendik ere kontentu izango zenuenaren seinale, baina deskurrimendua pelikula honetakoa Edurne Azkarate. Ez? Argi zenuen berak behartzuela, behin kastina ikusita? Bueno, hori behin kastina ikusita nire nuen ezagutzen, eta, bueno, kastinera ekarri zuen, guk eskaletak moldatzen ditugu gidoiaren zatitxo batzuk, daudela ja modifikatutak Euskara Zahar horretan, ez? Gorka Lazkanok jarritako nabardura horiekin eta bar. Eta Edurnek ekarri zuen ja Euskara hori jorratuta erabatean ikusi genuela eta hori da pelikulan Euskara. Osea, berak soinua eta bar. Eta gero, daukan fisikoa, pertsonaiak behar duen animalitasun hori, ez, indar hori behar zuen, eta frogan egiten genituen froga fisikoak izugarri ondo egin zituen, eta gero aparte daukan begiradan magnetismo hori, iratik behar duen magnetismo hori, eta gero pertsonaiak transmititzen duen bakardade, tristura eta indar hori ere berak transmititzen zuen. Bitik bi, ze uste dut, Edurne bera ere oso kontentu utzi duzula. Niretzako da alde batetik ametxe bat betetzea, pelikula bat egitea bera hori ere zaila delako gure ogibidean, eta ja egiteak berak ja suposatzen du sari bat, baina niretzako eramaten dudana da pelikula ezin hobe batekin iristea zinera, ez? Horixe, bere lehen pelikula da, pasada bada. Bai, ez da, bai. Nik uste dut asmatu duzula, eta gainera berak aipatzen zuen, ez, erronkeen artean, ze gainerakoek, Eneko Sagardoik bazuen pertsonai historiko bat, ez da, Eneko Aritza, kasu honetan. Besteek ere, pertsonai mitologiko batzuk, zure antzera, gurasoen gandik edo, behin eta berriz entzun ahal izan ditugunak. Baina berea bazen hor, erdibideko gauza bat, ez, eta orduan, erronka ere berarentzat politia bazela zentzu hortan, berak markazezakelako nolabait bide hori ere bai, ez? Bai, oso lan polita izan da, ez bakarrik Edurnerekin, baizik, Enekorekin, bien arteko lan hori, ez, nola
loditu eta mamiatra diogun, aragia eman diegun pertsona joiei, ez? Normalean, genero fantastikoan, gertatzen da askotan erori zaitezkela pixkat arketipoaren arriskuan. Salduna, la salvaje, monjea, zorgina, pixkat pertsonaia arketipiko horiek. Eta Eneko eta Iratirekin asko hitz egin genuen, pixkat arko dramatiko horiek sortzeko, eta zer zeukaten buruan pertsonaia horiek, eta Iratiren kasuan etzen bat ere erraza, hor dago, bi mundu horien artean, berezko eta aidezko mundu horien artean. Hanka bat mundu bakoitzean. Hori da, eta egia esan oso lan polita egin zuten, eta oso polita izan zen hiruren arteko lan hori. Eta gero bada, beste hirugarren protagonista bat, gutxiago agertzen dana, iragarkietan ere ia agertzen ez dana, ze pelikularen sekretu handienetako bat da, Mari, guztiok ezagutzen dugun Mari horrek ze itxura ote duen, eta zuk horretarako itziarritu erabili duzu, baina itxura ere nahiko aldatuta, ezta? Bai, niretzako pelikularen aitzakietako bat, egitearen aitzakietako bat da Mari Jainkosa zinera eramatea eta Mariri omenaldi bat egitea, ez? Eta horretarako behar genuen sekulako indarra zuen emakume bat, ez? Aktoresa potente bat, eta, Itziarrekin hitz egin nuen, gainera Itziar Mariren gurtzaile sutsua da ere, orduan esan nionean, bera pospozik hartu zuen eta sekulako lana egin du. Esan duzu indarra handia duela Itziarrek, baina zuk zer horrek ere indarra atera arazi zenion, eta begira nola? Mari pertsonajea ez da edozein pertsonajea. Niretzako da opari handi bat esan dut askotan. Baina gogoratzen dut, azkenengo rodajearen azkenengo momentuan sartu nintzelani, eta azkenengo egunean, Paulek eskatu zidala, botako zenuke irrintzi bat grabatuta eukitzeko, eta Posalagoako kobasulo erditik botanuen irrintzi bat, holan, tipiko amaitzen dagoena, eta esan da, oso alaia da hori. Bota baldozu irrintzi bat, oiu bat ez, amaitzen dagoena. Eta botan euen, eta zeo zer mugidu zan hor barruen, urten nintzela kobasulotik dardarka. Zeo zer oso sakona, oso sustraitua, oso aintzinekoa, ez dakit, nik igual oso mistikoa naz, baina eta hori erbaten dut. Eta Itziarren barrukoak irrintzi horrekin astinduta mugitu ziren bezala, pelikularekin ere uste duzu jendearen barrukoak eta ere astinduko direla, Paul? Hori espero egia, esan azkenan pelikula bat entretenigarria izateko, niretzako emozionantea izan behar du. Mugitu behar zaitu barrutik, ez? Zerbait kitxikatu. Eta hori da intentzioa, ea lortzen dugun. Alderaketen beldurrik ez, batetik errementarirekin alderatuko dute askok badakizu, eta gero fantasia kontuekin eta bakarren batek esango du, El Señor de los Anillos baino euskeraz. Eta zuk hor, garbi duzu, eta uste dut pelikularen helburuetako bat ere izan dela hori, ez? Erakustea, kanpoko erreferenteetara jo gabe, guk gerorrek ere etxean baditugula erreferenteak, eta guk gerorrek baditugula historiak zinemara emateko modukoak, ez? Bai, alde batetik, niretzako errementarirekin alderatuz, aurrera pausua da, ez? Ni ikasten noa, geroz eta pelikula, kasu honetan bikoitza baino handiagoa da, ezberdina, niretzako handiagoa da denan, kontzeptuan, irudian, sakonagoa da, errementari dago euskal folkloreko pelikula, ipuin batean oinarrituta, baina Irati hitz egiten du beste gauza potolago batzuei buruz, ez? Niretzako pelikula handiagoa da. Eta konparatzen badute El Señor de los Anillosekin, nik alagu moduen hartzen dute egia esan, fan handia naiz Tolkienena eta Peter Jacksonena, beraz ez dago bat ere gaizki. Hortik hasita ez dut gaizki hartuko. Hori da, orain momentuz behintzat, gure kulturaren eta gure hizkuntzaren berri, makina bat zine aretoetan izango dutela, eta behar duguna da orain hori gainera denboran luzatu dadin, jendea zinema aretoetara joatea. Eta aipatu dugu gaur, 2 euroko deskontu zuzenare izango dutela, ekimen horri esker, beraz, aitzakirik ez da geratuko, eguraldiare kaskarra jarri dugu, jendea zinera joan dadin. Hori Mari izan da. Mari izan da. Entxufea baduzu arekin ez, eta orduan igerri da. Mariri kontra egiten ausartuko ez garen ez, danak zinera joan beharko dugula. Eskerrik asko, Paul, eta zorte honona izan dezaz. Mi esker. Zuri.